Belgikak 10.000 biztanle ditu. Iparraldeko flandestarrek 160 osatzen dute. 140 Balonian eta Bruselan bizi diren frantsesdunek. Bakoitzak bere egunkariak irakurtzen ditu eta bere telebista kateak ikusi. Komikiak, filmeak, eleberriak, guztia dira desberdinak. Funtzean, bost axola denei beste aldean gertatzen dena. 70. hamarkadaz geroztik, alderdi politikoak ere bita manaturi daude. Honela, bi alderdi sozialista ditugu, flandestarra zein frantsesduna, bi kristaudemokrata, bi liberal, bi ekologista, eta eskuin muturreko beste hainbeste. Garagardo gehien nazioelkarteagatik ez balitz, Belgikako erakunde bateratu bakarrak sindikatua lirateke, eta horiek ere banatzen hasiak dira. Beñola komunitate txiro eta marginatua zen Flandes, herrialdeko motore ekonomikoa da gaur, eta bere nazio eskubideak agenda eta helburu politiko propioen bidez aldarrikatzen ditu. Our goal is an independent member state of the European Union, but we are pro-European Union. Of course, we are critical also to some of the democratic decision-making procedures, but we are certainly pro-European Union. Baloniak aldiz, iraganeko potere eta oparotasun oro galdu du azken hamarkadetan. Bere gizarte ongizatea, Flandestik datorren diruak sostengatzen du. Beraz, Belgika ustekotan, kinka larrian egongo litzateken komunitate honek Flandestarren solidaritatea eskatzen du. We need the solidarity between Flanders and Wallonia. So we need that. That's the French point of view. Estatuaren erreforma bideratu behar da, diote denek. Baina ez dira oraindik ados jarri prozesu honen nondik norakoetan. Gobernua osatu zeinik urtebete man ondoren, Yves Letermeek lehen ministroak dimisioa aurkeztu zuen joan zen uztailean. Batzuen ustez, konfederazioa litzateke herrialderen etorkizuna. Beste batzuk ordea, Belgika jada hilda dagoela diote.